Arratzalde honi honandreok, gaurkoan Lezamako kirol instalazioetatik ari gatzaizkizu ez zuzen zuzenean Bilbao Athleticen eta Real Unionen arteko partia izango dugu ikusgai. Joseba Etxeberriaren taldea bolada ezin hobean dator, zurigorriak lidertzan dira eta azken zazpi partietan ez dute porrota ezagutzen. Zuraikaren taldeak jarraikortasuna eman nahi dio porturen aurka lorturiko azken garaipenari. Irbindarrek etxekoek baino bost puntu gutxiago baino ez dituzte. Eta partida bat jokatzeko dute oraindik ere, beraz partida garrantzitsua espero dugu honako hau. Oraintxe partidariek inaurretik ezagutu ditzagun hamaikakoak. Joseba Etxeberriak honako hamaika jokalari hauek zela iratuko ditu. Batean gaurkoan Julen Agirrezabala, aurko lerroan Imanol Paredes, Ruenko eta Nuñez. Euskarrilarrenetan betikoak Prados eta Zarraga. Aurretik hiruko lerro bat Gabo Kartolak eta Williamsek osaturikoa eta aurrari lanetan, gaurko arratxo honetan, Andoni Taskon. Aurkian hiru portazar Bernau Labake, Arberaz Diarra eta Serrano izango ditu Joseba Etxeberriak. Aitor Zulaikari dagokionez, Irazusta Barrena izango du. Atean, lauko lerroan Kijera, Senar, Perez eta Elosegi, Euskarrilanetan Beobide eta Elizondo, horretikan iruko lerroan Madrazo, Kapelete eta Sergio Llamas, eta aurrerari lanetan Galan. Aurkian Iza Askoiti, Kun Rivera, Rivero, Lukbert, Bigera, Lazkano Iturburu, eta Muguruza izango ditu Aitor Zulaikak. Hortxe dituzue dagoeneko, jokalari zurigorriak berdegunera irteteko esperoan, arrats freskoa egiten du. Lezaman gaurkoan momentu arte ez du euririk egin, beraz espero ezagun eguraldiak errespetatu dezala. Eguratu ezagun Real Union 6. postuan dagoela 13 punturekin. Lehen esan dugu zurigorriek baino partida bat gutxiago daukatela, oraindik ere partida bat jokatzeke dute. Azken partidan bi eta bat irabazi zioten Porturi eta gaurkoan bolada on horri jarraipena eman nahiko diote Aitor Zulaikaren mutilek. Olegile nagusiak gaurkoan aurkian duten Kun eta gaur titular den kapitaina Galan bi golekin. Anari gola egitea nahiko kostatzen zaio Real Unioni. 8 gol egin dituzte, 7 ere jaso dituzte, beraz markagailu estuak ikustera ohitu dira Iruñaldetik. Realak utzitako pare bat jokalari izan badituzte, Madrilek utzitako beste bat, 14 fitxaketa egin behar izan dituzte. Aurtengo udan 17 jokalarik taldea utzi baitute. Gile Donoso eta Eki Bravo lesionatu ditu Aitor Zulaikak eta goratu dezagun azken hau Eki Bravo. Lehen itzuli guztian zehar ezin izan baitu jokatu lesioak direla eta goratu dezagun Iasko martzoan jokatu zuten azken partida Lezaman jokatu zuten Bilbao Athleticek eta Real Unionek ordukoan iruna berdin zuten eta gaurkoan zer nolako partida ikusten dugun Lezaman. Hortxe 22 protagonistak berdegunera irteten eta ez dezagun epaile jauna astu gaurkoan Errioxa aldetik datorkigu bere izena Borja Martínez García jauna. Sorterik onena epaile jaunarentzat. Athletici dagokionez, esan dugun bezalaxe lidertzan dira. Zurigorriak 18 puntu dituzte eta multzoko golegile nagusiak dira Sanzerekin batera. 16 gol egin dituzte. Gol nahikotxo ere jaso izan dituzte, 9 hartu dituzte. Zurigorriek atean aldaketak egiten aritu da Joseba Etxeberria aurreko partian Barakaldoren aurka. Hiruk jokatu zuen gaurko honetan Gipuzkoarra Julen Agirrezabala izango dugu atean. Etxean partida bakarra galdu dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Lehen jardunaldian izan zen Racingen aurka. Dut ikona ez dute porrota ezagutzen etxean. Beraz gaurkoan ea zer nolako itxura ematen duen Joseba Etxeberriaren taldeak. Oso fidagarria etxean. Juan lanak izango ditu Aitor Zulaikaren Real Unionek. Gueneko 22 protagonistak berdegunean kokaturik partida hasteko minutu eskas geratzen denean ea epaile jaunak Martínez García jaunak txistua noiz jotzen duen partida hasteko gutxi falta da jaun andreok. Gala
Alanek emango dio hasiera. Partida honi Real Unionek mugituko du lehen baloia, hortxe txistua jo du Martínez García jaunak. Partida bian da. Atzetik Senarrek mugituko du, gidatuko du. Lehen erasoa Kijerarekin jokatu du veteranoa. Luze jokatu du Galanen bila, bantaia guztia Paredes dauka. Luze jokatu du Paredesek, buruz orain Beñat Pradosek, Williams baloaren bila, aurreratu egin zaio Kijera. Ia berreskuratu nahi zuen Oier Zarragak, alboko sakia izango du alde Aitor Zulaikaren taldeak. Kijerak jarriko du baloia jokoan, esan dugu veteranoa Mirandesen urte luzez aritutakoa, bigarren mailan ibilitakoa. Orain Real Unionen dago Aitor Zulaikaren aginduetara. Zuleitan Jon Madrazo, Galeko jokalari abila, motzean lortu beharko du Álvaro Núñezek. Madrazo sitala baita, erdirak eta Gorka Kijerak ziurtasunez hartu du baloi hori Julen Agirrezabalak. Taldekideak bildu ditu Gipuzkoarrak. Real Unionek presioa goian bideratu nahi baitu. Zeiokatuko du Julen Agirrezabalak baloia Lezamako zelura. Artola baloi horren bila Elizondo kukitu du. Falta adirazi du Martínez García jaunak zela erdian. Zarragari eginiko falta. Jarriko du baloia jokoan. Jokatuko du atzelariak García Dalbenekin jokatu du gaurkoan titular lanetan Imanol García Dalbeni. Horrekoan atxeden eman zion Joseba Etxeberriak. Gaurkoan eskerregala berea izango da beste behin ere. Alta dira zidurain epaileak ez dauka denborarik galtzeke Real Unionek. Sergio Llamas baloia joan intzaio gazteari. Sakia izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Azkenean ematen du iruko lerroan. Llamas arituko dela barrutik, kapeletik hartuko du eskuinegala. Gainontzekoak best guk esan bezalaze egongo dira, kokatuko dira. García Dalbeniz kapelete presioa. Ekin jokatu du duen gorekin. Menkuz ongi kokatuak Real Unioneko jokalariak. Defentsalanetan ematen du lau birundukoa edo lau lau bikoai esarriko dutela. Espazioak murriztu nahiko dituzte. Aitor Zulaikak jakin badakielako espazioekin Bilbao Athletic zitala dela. Minutu betertzea daudenean partidako lehen kornerra izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Gaurkitzaile lanetan bitikoa Imanol García Dalbeni. Eztara gerturatzen Oier Zarraga. Ja, zuzen zuzenean amotzean jokatzen duen Imanolek. Bertan Elizondo eta Madrazo gerturatu dira defentsa lanetarako. Gizon bat utziko du aurrean Aitor Zulaikak gainontzekoak defentsa lanetan. Motzean jokatu du Zarragarekin. Zarraga baloia area barrura, ez dute baloia kanpora bidaltzen asmatu Real Unioneko jokalariek. Alare jokalde hori baliogabetua zegoen. Juan Artolak eginiko falta adierazi baitu epaile jaunak. Falta egin diote Perezi, hortxe duzue errepikapena. Juan Artolak eginiko falta adierazi du Martínez García jaunak. Perezi eginiko falta. Egia da epaile jauna. Bertatik oso oso gertu zegoela. Elizondo berreskuratu duenean baloia. Llamas egin jokatu honek atzera jokatu du Elosegirekin. Perez Narrek asai lasai hartuko du baloi hori. Erroak apurtu nahi du ekizan Narrek. Gorka Kijerarekin jokatu barruan zegin du betranoak. Justu argi ikusi atzera jokatu berreste behin ere ekizan Narrekin. Perez baloiarekin zerari lanetan barrutik jarri du orain Aitor Zulaikak. Egalean hasi zen, barruan zegin du eta ia da oso maila ona ematen ari dela Perez. Bere tokian Elosegi gaztea aritzen da orain eta ia da ere oso oso maila ona ematen ari dela. Aurreko anporturen aurka gola egin zuen
Elosegik en aukera izan duenean Real Unionek Sergio Llamasen burukada guztiz desbideratua joan da, baina orain ikus dezakegu partidan oso oso ongi sartu dela Aitor Zulaikaren Real Union. Ikisen arbaloiarekin Erenia jokari bat atzera jokatzea erabaki du. Gustabarrenak Perezekin jokatu du. Atzeko lerroan lasaitasun osoz jokatu du Real Unionek. Atzetik ez du presioa oso altu bideratu nahi. Atzeko lerroan jokatzen uzten dio Aitor Zulaikaren taldeari. Eta irula ordenetara heltzen direnean, orduan bai, orduan asko sakatzen dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Perez Josebekin jokatu du beste nire Perez, ekisenar Eskerrarekatu kizerarekin, Niko Guñas persioa, lehen ukituan Jon Madrazorekin jokatu du kizerak. Atzera pasea beste nire, orka kizeraren txat minutuak Gipuzkoarrak izaten ari dira. Baloiarekin Real Union atzean lasaitasunez itxaroten Joseba Etxeberriaren Bilbao Athletic. Presioan orain Zarraga kontuz arrisku hartu baitu ekizenarrek. Atzera jokatu du Irazusta barrenarekin luz orain atesainak baloia lezanako zerura. Hartu dio gaina, hartu dio Jon Madrazok. Álvaro Núñez Díaz-Lare abantaia guztia Paredesek zeukan. Zabalarekin jokatu du Zabalare Aitor Paredes. Guzti jokatu du Aitor Paredesek. Zai asko baloia Real Unionetat, ez du asmatu burukadan Senarrek. Alta adirazin duain Epaile honak Zelai erdian Pradosek jarriko du baloia jokoan. Alare Beo bide lurrean daukagu minartuta Epailearekin izketa galan kapitaina Beo bidek ere asalpenak nahi ditu. Hortxe duzue faltaren errepikapena. Hango baloiarekin hain ematen du Real Unionek presia pizkat atxeratu duela. Alare Paredesek ez tozmatu pasean. Baloia oso askar berrezkoatu du Aitor Zulaikaren Real Unionek. Ez dira gustrari lehoikumeak lehen minutuetan oso ondiko kaltuan gaude Aitor Zulaikaren mutilak zolopilean. Pere, atzera jokatu du Irazusta barrenarekin ekisenar. Baloia igotzeko nahian ekisenar Perezekin jokatu du. Beste nire losegi dauka alboan, atzera jokatu du atezainarekin. Taskonek aurrera pausotxo bat emanen duela. Alare presioa nahiko haula izaten ari da Joseba Etxeberriaren mutilen. Aldetik Sergio Llamasek buruzukitu baloia. Jokatu dute orain zurigorriek, sehentzu bai hartu nahian Beñat Prados. Atzera jokatu du Álvaro Núñezekin. Arrotik jokatu du Artolarekin, Juan Artolak atzera egin beharko du. Núñezekin jokatu du, barruan zegin sondiko estarrak. Saitasun askoz Luengo. Atzera pausua eman dute orain Real Unioneko mutilek. Álvaro Núñez, Aitor Paredes, argitasuna behar dute zurigorriek. Taskon orain ezker egalera jeusia. Zaten duen Andoni Taskonek, barrutik jokatu du Pradosekin. Kontrola oso ongi Beñat Pradosek. Zentzua jarri dio jokaldi horri. Zarragak idatuko du erasoa. Álvaro Núñez eskuinaldetik presioan Madrazo, erdirak eta sondiko estarrak. Arrisko aurrundu du Gorka Kijera, kalare aldaratzea zurigorri izango da Zarragaren erdirak eta kontuz bigarrez tutoian Andoni Taskon baitago aria barruan. Eazte egiten duen Andoni Taskonek. Atzean García Albin dauka beraren txadifoa baloia. Erdirak eta García Albinzek, ez da asmatu Niko Williamsek. Komeriekin orain Real Unioneko jokalariak arriskua urruntzeko. Baloia luze orain galanen bila, abantaia guztia Paredesek eta Albeko daukate ez dute ongi erkaluratu. Alare ongi moldatu dira zurigorriak. Beñat Prados, Oier Zarraga. Zegiten duen Zarragak, baloia eskerraldera Kaboretzat. Partida bikaina jokatu zuen Jon Cabo Barakaldoren aurka, ea nola moldatzen den gaurkoan. Zegoen zailo, kontrolea, zondo baloiarekin, eskuine galean. Oso irekin jokatu du, Perez.
jokatu du ekisenarrekin. Beorin dauka, lare, bueltardia. Eman du ekisenarre, baloia bestein ere, gorkak egiraren zat. Egunen espresioan, baloia luze, madrazoren zat. Abanta guztia, Aitor Paresek dauka, Nuñezekin jokatu du, kontrolean. Onki Aibar Nuñez, alabe presioan. Galan, gaien duzaio, albukosak ezango du alde, Joseba Etxeberriaren taldeak. Partida biztia, hasi zaigu lehen hamar minutuetan. Partida oso polita ikusten ari gara. Andoni Taskon, bukaren ekimena eskeraldera aldatu du Andoni Taskonek. Imanuek altzera jokatu du Luengorekin, dagoeneko Aitor Zulaikaren mutilak. Jokatu dira, estatikoan gidatu beharko dute erasoa Joseba Etxeberriaren mutilek. Horrak apurtzen orain, oso gili Beñat Prado, Zarragarekin jokatu du. Pase eskeraderantz, kale egin dura Inzarra, kontuz kontrasoat. Real Union irten, bai daiteke, oso ongi defentsa lanetan Oier Zarraga. Horretu dio Sergio Llamasi, luzo jokatu du Agirre Zabalak. Garcia Dalbeniz, Perez en kontrola, ona ongi kokatu azegoen Perez, Beobide Kapeletrekin jokatu du. Atzera Kapelet biek, Elosek dintzat. Esan Elosekik, Perezekin jokatu du. Ikisen arre giratuko du beste bain ere, Real Unionen beste baso bat, Gorka Kijera. Kijera bestu bat ere argi ikusi, Gazusta Barrenan egin jokatu du. Perez. Izan du, kale egin dorain pasean, alboko sakea izango du alde, Joseba Etxeberriaren Bilbao Athleticek. Maten du azkenean, zurigorri bat izan dela baloi hori ukitzen askena, esan Elosegi jarriko du baloia jokoan. Euskaien du eginda, luengo bikain laguntzan Aitor Paredes, alale baloia irten eginda, alboko sake izango du alde Real Unionek. Esan Elosegi jarriko du baloia jokoan. Atzean, Perez dauka, arrutik. Elizondo, gare barrutik jokatu Sergio Llamasekin, Sergio Llamas asko sartzen ari da partidan, lehen minutuetan, teknikoki oso jokalari ona eta landua da Sergio Llamas, kontuz ibiliarko dira Joseba Etxeberriaren mutia, kontuz orain, erasoan irteten ari bada, Bilbao Athletic Zaharragak baloia eskuinaldera, Nuñez entzat, zentaia bailitzan zartu erasoan eskuinaldetik Nuñez, atzera pasea, Pradosek erdirak eta, ongi kokatuak zeuden Real Unioneko jokalariak, alare aldaratzea zuzen zuzenean, Álvaro Núñezi zuertatu saio, erdirak eta beste bainere Pradosek, ez du asmatu Beñat Pradosek, ongi orain Beñat defentsa lanetan, kontrasoan irten nahi baitzuen Real Unionek, estatikoan, iratuko du erasoa beste bainere Beñat Pradosek. Erdirak eta izan du bere honetan, Beñatek ez du asmatu, baloia gutxi loratu du, burukadaz kontrasoa bideratena izan du Real Unionek, Beñat Pradosek berak, bertan bera utzi du aukera hori, Beobide baloiarekin, presioan Álvaro Núñez, etzera, jokatu du be, Madrazorekin, Beobidek, izan du zela jardian, ongi kontrola orain eskerrez, Jon Madrazo, bestan dugu teknikoki oso oso jokalari, landua dela Jon Madrazo, Zioan, Sergio Llamas, Agirre Zabalak, baloia, luze, Artola Estaldu, baloi horretara, aukien altetik, Álvaro Núñezek jarriko du baloia jokoan. Arrutik Zarragaren laguntza duka, Artola ere, gerturatu zaio, alare, luze jokatu Nico William Sembilak, Ijerak urrundu du arriskoa buruz, Beobide jokaldiari zentzua jarri nahian, Madrazolekin jokatu du. Joko barratik gertu Jon Madrazo, barruantz paseak, kontuz pase horiek arriskutuak baitira. Alare Madrazo liberari ekiniko falta adirazidu, epaie erri osarrak. Zerak, jarriko du baloia jokoan, dagoeneko amabost minutu joan zaizkigunean lezamatik, momentura arte gulik ez. Izenarrek atzera jokatu du, Gazusta Barrenarekin. Ere
presiori gabe hartu zaina baloia loratu egin duek Isenarrek kontrolean arazoak Gorka Kijerak bere bakarrik zegoen eskerrekaleko jokalaria madrazo orain madrazo aurrean dauka Álvaro Núñez Kijerak eraso nirten etzuen alare madrazo gehiago falta dira zidu Martínez García jaunak Zerrietan atzean Nico Williams Joseba Etxeberriarekin isketan arte oso oso gutxi ikusi dugu egaleko jokalaria alare jaki badakigu espazioak ematen bazaizkio Nico Williams itala dela bolada izin hobian dator Williams anaietan txikiena aurreko partidan asistentzia bat banatu zuen gol bat ere egin zuen Barakaldoren aurka konfiantzaz gainezka dago Nico Williams momentu arte ez du partidan bere espazioa aurkitu Joseba Etxeberria bere taldea antolatzen mentuz Real Unionen lehen golada hori eten egin dute zuri gorriek haren partida oso oso berdindu hasi da Lezaman Kijera galanekin jokatu aurrean Aitor Parez dauka Bueltardian erdirak eta ateran ez duen galanek kornerra behartu du kapitainak Atletiko jokalari guzti guztiak orain defentsa lanetara Titzaile lanetan Sergio Llamas bertatik oso gertu ere kapelete Soa gora Llamasek baloia lehen zutoinera Artolak urrundu du arriskua buruz alari aldaratzea madrazori suertatu zaio are hartzean jaurtik eta nahiko mantxoa aukera argia izan du Jon Madrazok ez du aprobetsatu Segurtasun asko sartu du bailo jori Julen Agirrezabalak. Ez dute asmatu hortxe guztu errepikapena. Lehen aukeran baloia urrundu du buruz Juan Artolak albaratzea madrazori suertatu zaio. Are hartzean jaurtik eta oso mantxoa izan da. Zer baloia Jon Caboren bila, esan eroztek ikurin buru arriskoa lare. Aldaratzea García Dalbenizi gokitu zaio Horpoz Kaborekin jokatu nezuen kapeletek barrutik jokatu kontu saria barruan sartu baita Nico Williams Jon Cabo atzera pasea Jon Cabo eta gelditu egin du irazustak alare aldaratzeren bila badoa Núñez albokusak izango du alde Real Unionek baina dagoeneko lehen aukera argia izan du Bilbao Athleticek irazustak bertan bera utzi du Jon Caboren saiakera hori oso gutxirekin Bilbao Athleticek min egin du irazustaren erantzuna ikaina izan da orain baloia madrazol susta gorputzetik endu beharko du Aitor Zulaikaren taldeak oso gutxirekin da Bilbao Athleticek markagailuan aurretik jartzeko aukera argia izan baitu Unionen aurkien parean jarriko du baloia jokoan Álvaro Núñezek laguntan Juan Artola baloia barriztu nahian Artola atzera jokatu Núñezekin atzerago atzelarien atzelariek gidatuko dute zurigorrien beste erasoko jokaldi bat García Dalbeni Rados Llamas presioan Zaitasun eskoz, Beñat Prados. Horten, berak du Bilbao Athletic gidatzeko ardura. Benzegorren toki hartu Beñat Pradosek. Egia da oso oso ongiari dela. Nico Williams ari denean erasoan, aria barruan sartu da Nico Williams. Abiadura erakustaldia, jaurtik eta Nico Williamsek. Kanpora joan zaio erabat. Asko loratu du baloi hori, langa gainetik oso argi joan da Nico Williamsen. Aukera hori hortxe duzue Aria barruan sartu da Abiadura erakustaldea atzean utzi du Kijera bere jaurtik eta oso oso desbideratua joan da Hene esan dugu partian sartzea kostatu egin zaiola Azken bi minutuetan Aria barruan arriskuarekin ikusi dugu Nico Williams Aitor Paredes eta hortxe Garrasika Joseba Etxeberria Pusik orain
bere taldea egiten ari den lanarekin. Barruñen barrutik Pradosen laguntza doka, lare atzera Paredesekin jokatzea erabaki du. Luengo kapitaina, alboan García Albriz. Gartuarekin jokatu, presioan orain, anartze Lizondo. Zera jokatu du Luengorekin, keinu egin du Luengo, kustu argi ikusi, Paredesekin jokatzea erabaki du. Honek jokaren ikimena eskeraldera aldatu nahi du. Bularrez kontrola, ona Jon Cabok. Barrutik Artola kontrola, ongi Juan Artolak. Eskerrean Imanol sakonean. Pasea Kaborentzat, ez dute ongi erkarru lertu, baloia iratuztarentzat, mantxo. Bizkanaka ematen du Bilbo Athletic bere tokia aurkitzen ari dela partidan. Gutxi sufritu du momentura arte Aitor Zulaikaren taldeak. Presioan orain Andonitaskon kontuz arrisko hartu baitu iratuztak, ari hartzean baloia Kaborentzat, jaz egiten duen Kabok, jaurtik eta nahi du Kabok, lurrera erori da bertan. Bertatik oso bertu zegoen epai jaunak, baloiarekin Real Union. Kapelete. Baloia Zelaier dira loratu du Kapeletek. Zerean Nuñezen eskuetara. Zelaier dira Beñat Prados. Pasea sakonean Artolaren txat eskuinetik Nuñezen laguntza doka. Ongi etorri da atzetik biobide presioan. Ematen du Real Unioneko jokariak, tokiak. Berreskoatu dituztela, estatikoan, harituko da orain, Bilbao Athletic. García Dalbeniz, Kaboren laguntza duka, barrutik jokatu du Artolarekin. Ez egiten du Juan Artolak, aurkari simulatu zegoen Juan Artola, atzera jokatu du Zarragarekin. Ritmo aldaketa Zarragak, baloia gain eskuinaldera, Nuñez den bila, bertan gertu madraza duka, lehen ukituan pasia taskonentzat. Ez da ginen Álvaro Nuñez, erdirak eta Nuñezek. Perezek urrundu arrisko aldaratzea, Niko Guliansentzat. Baloiari Perezen gorputzean mandu, atzelariak baloia gidatua irten nahi zuen. Alta irazi dute Niko Guliansi. Hala ere, minutu hauetan ikusten ari da Zernolako taldea den Joseba Etxeberriaren Bilbao Athletic abiadura. Ematen ari da baloiari, alderik alde baloia mugitzen. Piskanaka, piskoa eramaten idazustaren. Ate ingurura, Borja Kijera. Atzera jokatu dugu veteranoak ekizen harrekin. Kale bindu ekizen harrek, gara bakar zegoen. Pere! Zegoen dukeraze. Esan erosak irekin jokatu du, presioan Jon Cabok, barrutik jokatu du Galanekin. Berikin egaraen eskradera, eraman nahi du kapitainak. Ekizenar, Kijera dauka eskerrealdean, pasea. Sakonea beraitzat Kijeran erdirak eta oso ari beste bain ere Julen Agirre Zabala. Ongi heldu da orain Real Union. Erasora pase gutxirekin mine egitea lortu du. Halere beste bain ere oso ongi kokatua zegoen Julen Agirre Zabala gipuzkoarra. Zeiokatu bat esainak hartu di orain Elosegik Zelai erdina Artolari. Williams baloiarekin aurrean Kijera dauka laguntzan ere Jon Madrazo, atzean utzi nahi zituen biak ala biak Niko Williamsek, azkenean ateko sakia dira ez dugu marrazainak. Konfiantzaz gainezka Niko Williams, aurrean aurkari zituen biak atean uzten saiatu da Williams anaietan txikiena. Gaikoan esinezkoa egin zaio. Gora bidali ditu orain Joseba Etxeberriak, luzti dekatu diratuztak, Guruz Madrazo, baloiaren bila Galan, borrokan Paredesekin. Gorkutza baliatzen orain kapitaina, oso argia da Galan. Eta noa da oso Jorge Galan, askotan jokaturikoa, guztiak badak izki. Falta atera di orain, Aitor Paredesi. Ekizenar. Juan Artola atzera jokatu du. Elizondorekin. Ekizenar behobide bakarrik Zelaier dian. Xioan orain Beñat Prados bere burua lurrera bota du Pradose. Ondio ez du baloia behobidek. Zerrak errestatu denean. Gutza baliatu nahian Andoni Taskon. Alare baloia Gipuzkoarra izango da.
Eliz Bondo. Zelaia, handitu nahian orain. Real Unioneko mutiak, Iban Perezek barrutik jokatu Jorge Galanekin. Aurrean Paredes dauka. Laguntzan zetorren Beñat Prados kutsi bati, baina ez daldu Andonit Askon. Oso ari zegoen bertan Iban Perez, eskerre galean Kijera. Sakonean pasean Madraforentzat. Andonia dauka, ongi ikitakan Kijera. Eta Madrazo, Williamsek luze jokatu, Iban Perezek bere burua lurrera botata buruz zuritu baloia. Baloia eskin alderantz, Kapeletrentzat, Luengo laguntzan. Erdirak eta saiakera Kapeletek. Alboko sakia izango du alde Real Unionek. Esan Meloserek jarriko du balote jokoan. Nahi ditu eskuina galeko atzelariak. Kapeletrekin jokatu du, hor posio bat raitzuen Gerson Elosegirek inbeste bainere, luze jokatu orain García Dalbenizek. Kontrolean, Hongian atzelizondo. Gura jokatu du Jorge Galanekin, eaz egiten duen kapitainak. Kontuz orain Artol, Madrazo baitago. Aria barruan kontrola luze joan zaio. Jon Madrazori oso adi zegoen Julen Agirre Zabala. Hortxe duzu errepikapena, esuen baloi hori espero, Jon Madrazo bularrez egindu kontrola, luze joan zaio. Eskerre galeko aurrelariari, adizegoen Julen Agirre Zabala. Horain guan bai, lehen aukera argia, Real Unionek. Gizon horren oinetan, Jon Madrazoren oinetan, sustua gorputzean Joseba Etxeberriaren taldeak, oso gutxirekin. Markagai ban aurretik jartzeko aukera izan baitu Aitor Zulaikaren Real Unionek. Eskuinetik erasoan orain Álvaro Núñez, zakonean pasea Williamsentzat. Ekizenar aurrean dauka Kijeraren laguntzan, eaz egiten duen Williamsek. Aria barruan sartu da Nico Williams. Estu argi ikusi atzera jokatu du Beñat Pradosekin. Zarragaren zat. Pare esaltutu batzean, oso ongiko batuak berdegunean Zulaikaren mutilak. Tarroia eman duen Zarragak estu argi ikusten erdilariak. Eskuinean Álvaro Núñez, pikainan keinu teknikoan Álvaro Núñez, erasola doaz ongiko estarra. Núñez munduaren kontra, falta dira zidiote. Beho bideri. Konfiantzaz gainezka Álvaro Núñez, keinu tekniko bikaina erakutze digu hortxe duzue. Beobide atxan usteko zaiakeran, beobide korputza erabidu, falta erazidu epai horak. Zalta arriskutua izan baitaiteke. Boko marratik oso gertu. Manuel García Galvegin betiko moduan jaurtitza ieganetara. Pia eman. Ieza joke, baloi horri. García Galvegin ze, baloiak. Aterako moragidea hartuko du. Antitik oso berdu ere. Ia Zarraga. Zalbenizek jarri du baloia jokoa, Paredes estaldu baloi horretara, arriskua urrundu dute Zulaikaren mutiek, kontrolen ez plasmatu orain Pradosek, pasea alare atzera, Julen Agirre Zabalen alarean burura. Beñat Prados. Álvaro Núñez barrutik pasea Zarragarentzat, kontuzan Sergio Llamas baiti joa presioan. Zarraga eta Núñez ongirten dira. Egoera horretatik, epaia oso gertu ez dago faltarik, Jorge Galanek oso ongi babestu du baloia, Kapelete eskuine galean. Atzera, jokatu du, esan Elosegirekin. Atzera, Iban Perez entzat, asko presioan, Natruak aurrera ateratzen, Bilbao Athletic. Kisenar. Zotean barrutik, adare atzera, iratu ustarekin jokatzea, erabaki du, Iba Perez ezta inere baloiarekin. Honek ez du harra ikusi, Kisenarrekin jokatu du beste inere, taskon presioan. Usek Kisenarrek. Zerkeia nasi, Jurengo partu dio gain, baloia sakonean, Kaborentzat, ez du asmatu kontrolean alare, suerte izan du Jon Kabok, area barruan sartu daiteke,
Ezkergaleko jokalaria pasea atzera oso adieki zena. Tijerak luze jokatu kontuz orain, kale egin baitu Luengo kontrolean, eskuine galean Sergio Llamas. Ongi bueltatu dira Zurigorriak defentsa lanetara, lare Real Unionek eraso jarraitzen du kapeleteren erdirak eta kornerra Aitor Zulaiaren taldearen alde. Partidak ez duetenik, Jon Caboren atzera pasea, bikain gobetzatu da ekisenar, eta ematen zuenean guztia alde zeukala, lapraste egin du Oier Luengok, eta kontrasoa izan du alde Real Unionek. Kornerra orain eskuina aldetik. Eskuin besoa gora. Artik eta kapeletek, Artolak lehen zutoinan urrundu arriskua. Baloia gorantz Serrano, kontuz Kabo Baitijoa presioan. Baloia atzera irazuztarentzat, abantaia guztia du atezainak. Eta bateri urduritu, bikan jokatu du Kijerarekin. Real Unionek jarraituko du erasoan. Kijerak jokaren ekimen aldatu nahi zuen, buru songi Jorge Galan, kapelete eskuine balean erasoan. García Albeniz aurrean dauka erdirak eta kapeletek oso zeudu beste bainere Julen Agirre Zabala. Ongi kokatua momentu oro. Atezain Gipuzkoarra hortxe duzue errepikapena atzean utzi du. Kapeletek García Albeniz ongi kokatua zegoen Julen Agirre Zabala. Eta mar minutu joan zaigunean, Lezaman momentuz golik ez. Berdinketak, hasierako berdinketak, partidan jarraitzen du, kontuz mina hartu baitu. Jon Cabo horretan, horrean, mina hartu da Jon Cabo. Horain, errepikapena ikustelik daukagu, Sergio Llamas atzetik dijoa Jon Cabo. Eta jauste gorduan, oinarekin ripaldean eman dio Sergio Llamasek Jon Cabori. Ez da nahi egin, ez du nahi egin Sergio Llamasek, min hartu duan ere Jon Cabok. Ikizenar, eskaldean, Gorka Tijera. Bide baloiaren bila, ez da esmatu dio bide kontrolean, hemen ez da esmatu erain. Iñat Pradosek, oso bi baliatu dide gorputza. Jorge Galanek oso sartu da partidan Real Union partida zinez entretenigarria ikusten ari gara Lezaman. Ateko saki adiazi duenen orain Martínez García Errio Sorrak izuda Jon Madrazo alare epaia oso oso bertu zegoen. Ekidea bildu ditu Julen Agirre Zabalak jokatuko du Gipuzkoarrak. Eta Andonit asko lan ilun ugari egiten ari da aurrelaria momentura arte erasoan aukera argirik gabe. Garate luzea kapeletrentzat batzen du kapeletek Obiderekin jokatu du motzean, eskerrean Gorka Tijera. Atzera egin du, atzera jokatu du, irazustarekin. Konduze! Iban Perez, bakar dago, atzelaria. San Elosegirekin jokatu du, atzera kontrola. Estain ere, pasea, Iban Elosegiren, Iban Perez entzat, barkatu. Ekizena, zioan beste bainere Andonit asko, Artolak. Artuko joraren aldaketa. Ibarzustak luze dekatu du, ez du asmatu, alare gularrez kontrola ongi Sergio Llamasek, baloiakin jarraitzen du Real Unionek. Gorka Tijerak aurrean dauka Nico Williams. Sergio Llamas burtik Beobiderekin jokatu du. Baina bestu nahian Beobide, atzera pasea Tijerak. Baloia betzarekin jarraitu nahi du Aitor Zulaikaren taldeak. Iban Perezek luze jokatu du. Perezek buruzukitu du aldaratzea Madrazori zart. Bueltatu zaio, aria barruan jaurtik eta Madrazok. Erasoan jarraituko du Real Unionek buruzain Luengo kurrundu arrisku aldaratzeren bila Jon Cabo. Ez da egitxiko eskerregaleko erasoko jokalaria. Buko sakia izango du orain alde
Esan elosegik. Gura jokatu du Jorge Galanekin. Luengo eta Jorge Galan norru baino nor, arrisko arrunda dituen Luengo, kaldaratzea García Albinzi. Torri saio, aurretik eginiko falta adirazidu epaileunak. Jokaldiaren hasieran falta eginaztioten Beñat Pradosi. Abantaia eman dituen epaileak, hala ere, hasieran gertaturiko falta adirazidu. Julen Agirre Zabalak jarriko du balo jokoan, lehen zatia bukatzeko 10 minutu eskaz baino geratzen ez zaizkigunean. Taldekideak bilditu Julen Agirre Zabalak. Baloia Lezamako segura. Artola beste nire baloiaren bila eskongi neurtu Juan Artolak. Kontroean pa. Akatxe gindu Jorge Alanen, buruzorain Beobide. Garantzai luzearen bila Muñez. Esko aurrun duz ondiko estarrak. Buruzun ditu Niko Williamsek baloi hori. Esker egaletik galduko da baloi hori. Beste alboko saki bat izango du alde. Aitor Zulaikaren taldeak. Jerak jarriko du baloia jokoan. Madrazorekin jokatu du, lehen ukituan beste nire Kijera Madrazora inerasoan. Baloia joan egin zaio Jon Madrazori, marrasinak banderatxoan. Igoa zeukan. Joko sakia orain eskuinaldetik, Bilbao Atletikek. Egin duerai, Pradosek kontu sakatze egin baitu. Pradosek kapelete area barruan atzera utzi dio baloia. Sergio Llamasi jaurtiketak, eldiketa Julen Agirre Zabalak. Kale egin du bere defentsak, alare oso giko katua zegoen beste behin ere. Atesain Gipuzkoarra kontu zurain erasoan irten erbaitu Bilbao Atletikek. Estuaz bat orain zarrak, Real Union baloiarekin, sendo orain. Luengo, baina ikuste zagun, ikusterik daukagun, zer nolako gelditu egin duen Julen Agirre Zabalak. Kale egin du. Eskuinaletik, Bilbao Atletikeko defentsak, aria barruan, baloia utzi diote Sergio Llamasi. Eta honek, Julen Agirre Zabalaren erantzun bikaina ikusi behar izan du. Utxeta batekoa Sergio Llamasi, oinetan, Julen Agirre Zabalak ekidin du. Kapelete, zela jokatu du Iban Perezekin. Baina sakonean, buruzain duengo, buruz baitare García Dalbenit kaborekin jokatu du, gularz itxidu baloia Andoni Taskonek, atzera pasa García Dalbenit entzat. Lehen ukituan ongi jokatzen orain Joseba Txerrearen taldeak, kontuz kalegin baitu orain beste behin ere, Pradosek baloia ateratzeko orduan. Pradosek ez duazmatu orain kontrolean, saia zen, atzetik landuko du jokaldea. Real Unionek, momentu hauetan Bilbao Atletik baino gehiago izaten ari da Aitor Zulaikaren taldea. Moa mantxotu nahian. Oier Luengo. Ritmo izkon hori ez duzten. Ez baizitza dion komeni. Joseba Etxeberriaren taldeari. Zia Dalbiniz ongi orain. Orpos Jon Cabo. Taskon baloiarekin. Baloia babestu nahian. Barrutik jokatu nezuen Caborekin. Ongi defentsa lanetan Iban Perez. Taskonek jarretuko du presioan. Oso ongi orain Aitor Paredes. Baloia berrezko atzeko orduan. Oier Luengo. Baloia loratu du, motz geratu zaio, kapelete baloiarekin. Zelai erdian ez duaz matu kapeletek, Pradosek Taskonekin jokatu du. Atzetik oso sendo etorri da. Iban Perez, falta argia egin dio Andoni Taskoni. Iban Perez eta epaia bera izketan hortzu duzue, atzetik etorri eta oso oso gogor etorri da. Iban Perez, falta argia izan da. Falta izango du alde, Joseba Etxeberriaren taldeak. Erritmoa moteltzeko nahian Zurigorriak azken minutuak erabat Real Unionen aldekoak izan baitira. Agirre Zabalak itxirio bere taldeari Sergio Llamasen unetan aukera oso oso argia izan baitu Real Unionek. Erdirak eta orain Zarragak arriskua urrundu dute Real Unioneko jokalariek. Gare aldaratzen duzea Beñat Pradosen unetara iritsi da Álvaro Núñez. Oso askain enten dira presioan Aitor Zulaikaren mutilak.
estatikoa, meinat pradosek gidatuko du erasoa. Zarraga! Eraso gor orain, García Albenizorpo zukitu beste bainere. Kabok, baloia, taskun este iritsi. Oso adi, zegoen irazuzta. Eskerretik erasoan nizuan orain, Real Union baita. Ez dago hemen, geratzeko momenturik. Keinu egin du madrazok erdirak eta Julen Agirre Zabala. Beste behin ere oso adi atezain Gipuzkoarra. Oso ongera inerasoan Jon Madrazo partian era bat zartua ikusten dugu bizkaitarra. Eta horrela dagoenean notzean lotzeko oso jokalari zaila da. Lengo Baila eterengo du Kapitainak Eskinaletik hasiko duorain Erasoa Aitor Paredesek Dizte jokatu nahi arorain Kaborentzat, Bularres kontrola ona Jon Cabo, García Albizen laguntza doka Aurrean kapeleta doka, jazen ditu den Jon Cabo Kaltzera jokatu Zarra garekin Juan Artola Aurrukari zinguraturik Juan Artola Baloia atzeratu behar izan du erdilariak Paredes, beste bainere baloia eskerralderantz Asia ona García Albizentzat Kontrola Bularres oso ona ere Jon Cabo Arruantz egin du Jon Cabo Keazter egiten duen Jon Cabo Ari hartzean Geratua Beñat Prados Keinu egin du eskuinalderantz pasea Nuñez entzat Erdiraketak Madrazoren gorkutzen jo du Erasoan jarraituko dualare Joseba Etxeberriaren taldeak Aria barruan sartun da, aitortzulaik garen taldea, orain defentsa lanetan oso, ongillon Madrazo alare ez du asmatu baloia urruntzeko. Saiak eran, erasoan jarraituko du Bilbao Athleticek. Beñat Prados, pasea sakonean kaborentzat, oso adiztegoen. Gorka Tijera, kontrolan ongelai Sergio Llamas, erasoan ez denai duelaen Real Unionek. Sergio Llamas, hartzela jokatu du Gorka Tijerarekin. Eta eta Llamas, tikitakan biak alabiak. Osmatxeren alkien parean. Sergio Llamas. Zerak jokatu beste gurek izarekin. Matrazorekin jokatu nahi zuenetain betranoak. Alboko sake izango du alde Real Unionek. Laguntza eske. Zerari betranoa. Jokatu dut Kijerarekin eskuinaldean, besan elosegi. Zeran Iban Perez. Eurile. Oso ongi. Sartua partidan. Ritmoa ongi hartu dio. Partidari hasiera, hasieratik. Oso partida entretenigarria ikusten ari gara. Lehen zatian behintzat. Ezker, jokatik, ekisen arreazoan. Pasea barrutik Madrazoren zat, honek lehen utituan Kijera aurkitu du, atzera pasea Madrazoren zat. Presioan, Setorren Jon Cabo, orain eskuinaldean kokatua, alare ekizinarrek arriskua urrundu du, Gorka Kijera, atzeratik. Defentsalanetan etorrita, Jon Cabo, falta eraziote, Gorka Kijerari. Prados eta hor txeduzue aurreko faltaren errepikapena faltarren egin du Gorka Kijerak falta taktikoa deritzen horietakoa ikuskan posegoen Gorka Kijera ere posiztia berrezkatzeko falta egin du joko aeten arna sartu eta beste nire orain Real Union erasoan Jorge Galan keinu egin du eskerraldean Madrazo argitu ez egiten hori horrengunetan Jon Madrazo erdirak eta eskerrez errematerien bila Jorge Galan Falta, adirazi diote. Aurrelari, veteranoari, kapitainari. Eskerrez egin durain. Erdirak eta Madrazo. Luengo horatua zeukan. Jorge Galanek, falta argia zen. Errago isogun eskaz beratzen zaizki gurean. Atxeden aldira, eltzeko, utzean gara lezaman. García Albeniz, Aitor Paredes. Zerbatu orain Aitor Paredesen, pasea motz geratu saio, buruzkampora bidali du baloiari Jon Madrazok.
Prado saltzera jokatu orain beste behin ere Alvaro Núñezek. Zarraga Zerrean Imanolentzat aurrean doka kapeletea altzera jokatu du Zarragarekin beste behin ere. Aitor Paredes txistua jo duenean Borja Martínez García Errioxarrak jokalariak aldageletarako bidean dira, guk ere atxeden hartzera egingo du minutu gutxi batzu, jaun andreok, bueltan gara.
dagoeneko Jaun Andreok ematen du partida zuten 22 protagonista berek emango dutela hasiera bigarren zatiari. Oso lehen zati parekatua ikusi dugu aukerarik argiena beharroa da Real Unionek izan ditu, alari Jon Cabok ere oso aukera ona izan du lehen zatian, irakustak ikidin du eskerraleko jokalariaren gola, joan azkenean urtzean heldu gara atxeden aldira. Bai, Jauna, 22 protagonista kokatzeko esperoan, sati hasteko gutxi falta zaigu Jaun Andreok. Sati honi hasiera Antoni Taskonek emango dio, den baloia betza beraz. Zurigorria izango da, ea bitaldeek lehen satiaren erritmo berari eutzial dioten. Lehen sati oso entretenigarria ikusi baitugu. Istua jo du dagoeneko epai Errioxarrak, baloia jokoan da Lezaman. Zean jokatu du Álvaro Muñozek Nico Williamsekin, presioan tijera. Antzinekuen Muñozek atzai jokatu Aitor Paredesekin, Josep Luze. Beobidek hartu lan hor, baina nor, gaina hartu dio Beobidek. Baloiaren bila, zintzua jarri nahian orain, Furuz Madrazo. Zetik etorita zarrak horreskatu. Baloi hori, Jorge Galani falta, adiaz dio epaia honak. Erlueko gidatuko du, erasoa, kapitainak, García Dalonitekin jokatu du, beste nire hori Erlueko. Aitor Paredes. Tengo ahora en Pachean, esto no me duela. Hay torzo la hija de Taldeak. Luego, pues tú, aunque era Arvini, justo la esquina Marruti, yo catuvo harto la hija de Focus. Que idiota, Toki, arriesgucho a Angaldú, ayute, Joseba Txerri, el Mutie, cáncer a pasea Madrazo. Cáncer, tigue, torrita, Artolak, falta, oso, oso, arriesgucho a Indio. Jorge Galani, eta hemen egonda iteke, bigarren zatiko lehen aukera argia hortxe duzue. Faltaren errepikapena pase atzera. Jon Madrazo, atzetik etorita falta argia egin dio Juan Artolak. Jorge Galak kapitainari. Zuzenean jaurtitzeko Toki paregabea. Aloitik gertu, Jon Madrazo eta Jorge Galan. Ean orden jaurkitzaia, bata eskuina, bestea eskerra. Esia gokatzen Julen Agirre Zabala. Ematen du lau jokalari jarriko dituela Gipuzkoarrak esian. Ea zuzenean jaurkitzen duten Zulaikaren Mutilek. Jorge Galanen jaurtiketak esian zegoen gizomaten buruan jo du. Jaurtiketak itxura paregabea zuen hortxe duzu errepikapena. Kornerrera bidali du baloi hori Aitor Paredesek. Esan dugu oso toki arriskutsua zela, jaurtiketa posoitzua zikoan. Kornerrera bidali du Paredesek, kornerra orain. Errematean Iban Pérez arriskua urrundu nahian Joseba Etxerreren mutila kapeleteri eluzaio. Adaratzea beste erdirak eta bat bigarren sutonean bakar-bakarrik Real Unioneko jokalari bat arriskua urrundu du Nuñezek. Sufritzen hasi du bigarren satia Joseba Etxerreren taldeak. Oso ongi sartu da partidan Aitor Zulaikaren Real Union. Baien du da orain Oier Luengo faltarria orain Beobidek zarragari eginikoa. Asalpen eske erdirari veteranoa hortxe duzue, Luengo guru zurrundu du. Kontrola ongi orain zarrak, atzetik etorita Beobidek falta egin dio erdilari gazteari. Goratu iru minutu baino ez dira jokatu bigarren zati honetan. Aukera argi izan ditu dagoeneko Real Unionek. Iñat Pradosek baloia eskeradera lideratu nahi zuen. Madrazok ez duguruz dukitu baloiari. Madrazok ez pagatu Gesan Elosegik. Boko usatzen izango du Gesan Elosegik berak. Eskorunean Perez kontrola ongi orain. Zarragak baloia loratu du. Madrazo baloiaren bila. Boko usatzen izango du orain alde Bilbao Atletikek.
Sekin jokatu du Nuñezek. Sinkotua hona atzera jokatu du. Paredesekin. Zarrona zela erdian. Eskerrean García Dabin dauka beharekin jokatu. Barrutik pasea Artolaren zat. Laprasta egin du Juan Artolak. Trasoari urteteko nahian orain Real Unión. Gaudianete jokatu dute. Kale egin du Sergio Llamasek pasean. Batere ongi sartu bigarren zati honetan Joseba Etxeberriaren taldea. Eta Imanol García Dalbeniz aurkoan beste behin ere titular lanetan Barakaldoren aurka aulkian geratu eta ero oso galeko jokalari erasokorrak aurkoan gutxi ikusi dugu erasoko jokorretan. Berak jarriko du baloia jokoan. Itxaske García Dalbeniz eskenean luze jokatzea erabaki du. Kaborekin jokatu du. Baloia babestu nahian jokabo. Atzera jokatzea erabaki du. Aitor Paredes. Baloekin jokatu du. Paredes, beste jenean. Paredes baloiarekin. Baina Prados. Atletiken ida dena. Paredes jokatu du. Eskuinaldean Muñe dauka. Baloia jaso du. Egaletik oso bertu atzera pasea beste nire. Bestetik man lagatu beharretu dute. Lokaldia Joseba Etxeberriaren mutilek. Uste berain. Paredesek Nuñezen bilat. Zera oso ongi kokatu azegoen. Uztu ongi neurtu madrazok. Alare atzetik etorita Sergio Llamasek berreskoatu du baloia. Tijera. Pasea atzera. Ekixen arretzat. Ibat ustalekin jokatu du. Ibat Perez. Jorge Galanburuz, kapeleterekin jokatu, honek joparen ikinena eskerralderantz. Madrazoren kontrola honak, Kijeraren laguntza dauka Madrazo, pasea bera entzatikoa. Kijera eta Nuñez nor, baina nor, Nuñez gaien duda. Jokaldi horretan, alboko sakia izan gudu alde, Real Unionek. Madrazo. Kijera erdirak eta Kijera gurusko zundu arriskoa Beñat Pradosek aldaratze Lusial Elizondo rentzat Kapelete laguntza doka Kapelete erdirak eta penalti puntu Sergio Llamasek jaurtik eta beho bidek kornerra beste korner bat izango du alde Real Unionek oso oso di sartu da bigarren zati horretan Aitor Zulaikaren taldea sufritzen ari da Joseba Etxeberriaren Bilbao Athletic. Hemen esan dugu Bilbao Athletic lidertzan dela seigarren postuan Real Union. Oso ia Aitor Zulaika egutia kontu zorain kale egin baitu Julen Agirrezabalak arriskua urrundu nahian orain Zurigorriak ez dute asmatu Real Unioneko jokalariak alarea aria barruan jarraitzen du Iban Perezek atzetik etorrita eta askonek berreskuratu du baloi hori sustua orain Joseba Etxeberriaren mutien gorputzean erasoan jarraituko du Real Unionek. Eskerre galetik Gorka Kijera. Kijerak atzera ekisen arretzat. Bere taldeko jokalariei kanpora irteteko esan ez Joseba Etxeberria lerroak aurreratzeko. Andoni Taskon orain presioan kontu ziraztuztak arrisku hartu baitu gutxi bati baina ez da heldu Andoni Taskon. Guzti orain Iban Perezek. Guzti du arriskoa García Dalbenizek atzetik etorrita baloi hori nahi zuen. Peñat Pradosek alare Jorge Galanek dikain babestu du. Tikitakan ongi orain Real Unión Jorge Galan. Baloi horren bilazi joan Madrazo alare Kapeletek berreskuratu du. Baloia betza, falta, adierazi du Martínez García epaile jaunak. Hortxe dut zuherren, Herrio Sarra, Sergio Llamasekin. Bizketan, ez du partida eskuratik. Ies egiterik nahi. Zandu berdezala, oso oso gi Real Unión. Egin orain, Álvaro Núñezek, Larraga, Pradosekin jokatu du. Eta eskera derant García Dalbizentzat. García Dalbizek ez du harren ikusi atzera jokatu Prados egin. Paredes.
Finalean Álvaro Núñez, horrean madrazo dauka, barrutik jokatu zarrarekin, latra segin duke horiek. Uso erain baloia eskerraderantz, Jon Cabo entzat, kontrola eskerra songi Jon Cabo, barrurantz egin du egaleko jokalariak, aria barruan sartu da Cabo, ongi defentsalanetan kabletek jaurtik eta urrutitik. Beinat Pradosek, zuzen zuzenean langa gainetik galdu da. Hala ere, presioa gainetik kendu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Hasierako bederatzi minutu hauek bikainak izan baitira Aitortu Laikaren taldearentzat. Uste jokatu du Irazustak, Iroiaren bila Paredes eta Galan. Baina hartu dio Aitor Paredesek, ere falta adierazi diote Bilbao Athleticeko atzelariari. Beobidek jarri du baloia jokoan, Kijera. Alboan madrazo dauka, beste bide, Gorka Kijera. Zanekusen harrekin jokatu du, Leo. Elizondo. Atzelaren artean sartu da. Benetzko jokatzera baki du, baloiaren bila Garzia Dalbeni. Gain hartu dio Sergio Llamasi. Baloia babestu nahian orain Juan Artola. Atzetik etorita Beobidek falta egin dio Juan Artolari. Bilbao Athleticek ez dauka denporarik galtzeke. Esan dugu lidertzan dagoela Bilbao Athletic, partida bakarra baino ez du galdu etxean. Ola da on horri jarraikortasuna eman nahi dio Joseba Etxeberriaren taldeak. Erdirak eta egin duen anain Alvaro Núñezek luzeroa. Aldaratzen luzea García Dalbizi. Eldu zaio ez du asmatu García Dalbizek. Kontrolean ere Elizondok baloia zuzen zuzenean kanpora bidali du. Esaten ari nintzen bezala denboraldiko lehen partida galdu zuen etxean Martinen aurka. Bilbao Athleticek ordutik aurrera ez du porrota esagutzen lezaban. Azken zazpi partietan horrez gain bost garaipen eta bi berdinketa eskuratu ditu talde zuri-gorriak. Sekulako boladan ari dira eta ez dute bolada hori eteterik nahiko. Txartel horia Iñat Pradosek ikusi gurean, falta oso oso argia izan da. Jokaldia erabat eten du Iñat Pradosek. Hora intentuz jokatu beharko ditu hurrengo minutuak euskarriak. Perezek dagoeneko jarri du baloia jokoan, Elizondorekin jokatu dut, ikita gambia galabiak, oren kalekin du Iban Perezek, baloia berreskoatu Pradosek, erasoan eskerretik Jon Cabo, sakonean pasea García Albiz entzat, erdirak eta luzea, García Albiz ez du ongin eurtu, Williamsek, Ibarren, Sutoña, Núñez, eltzeko tansegoen, oso ongi defentsalan eta madrazo, erasoan, ari dena orain Real Uniona, Gularrez eitzinek zuen baloi hori, Sergio Llamasek partida zoratu egin zaigu, Beñat Prados. Jokaldia eten egin du euskarriak, Zarragarekin jokatu du Juan Artola. Eurbide presioan Zarragaren kontra ez da honen izan. Keino egin du Zarrak, pasea sakonean ez duen eskuinaldera. Núñez eta Sondiko Zarra etzegoen bertan. Alboko sake izango du alde Real Unionek. Zera orain inolako presarik gabe Arnasa berreskuratzen orain Real Unioneko jokalariak. Laguntza zeukan Gorka Kijerak madrazorekin jokatu, buruz zutitu baloia madrazo. Galanek jokaren ikimen eskuinaldera aldatu nahi zuen. Kapelete dihoa bertarantz, abantea guztia zeukan Alvaro Núñezek duengoekin jokatu du. Paredes inlaguntza duka, beraentza dihoa baloi hori. Madrazo presioan, Paredesek gainetik gendu du baloia, atzetik etorrita Kijerak urrundu du arriskoa, zentzua errain jarri nahian, Beñat Prados. Eskerretik eraso norain Bilbao Athletic, García Dalbeniz, barrutik Baborekin jokatu du, kontrola ongi Jon Cabo. Gaitu durain, Cabo, atzetik etorrita Taskonek berreskoa turna iztuen, baloia, kontrolean estu asmatu, Imanol García Dalbenizek. Espabigatu eginda Joseba Etxeberriaren taldea gorantz egindu puntotxo bat igo du intentsitatean. Erain gauzak berdindu dira.
jarri du baloia jokoak, kaperetan ditu du buruz. Zua jarri nahiaren nahi, Juan Artola baloiak ez dauka jaberik. Joren sorte pixka batekin maia, Taskonek eramandu baloia, oso ongi beste nire defentsa lanetan. Jon Madrazo partidan erabat sartua dago Jon Madrazo. Oso, jokan intermitentea da, jarraikortasuna falta duena. Alare gaurkoan partida horietakoa dauka. Partian oso ongi sartu da. Lakoetan oso arriskutsua da Jon Madrazo. Eskuinetik erasoan orain Real Union. Irizondo, atzira pasea. Esan eloso girentzat. Joan Perezek jokatu du. Eki senar. Egin du eki senarre. Geltara diama pasea iratuztaren zat. Zeira zuzta galoia eskerre galera Madrazoren bila. Gain hartu di orain honetan Albaro Nuñezek. Gioriatu du Geobidek bere gorputza. Ertan abilena Peñat Prados izan da Aitor Paredes. Paredesek ez du errikusi Nuñezekin jokatu du. Atzera jokatu du Luen Goretzat. Peñat Prados. Ekimena eskinaldera aldatu nahi du Pradosek, oso ongi beste nire defentsa lanetan Madrazo, Jorge Galan. Jokaldia motendu egin du Galanek, atzetik ekizenarrek bideratuko du erasoa, kikela erokituan Madrazorekin jokatu, aurrean dauka Álvaro Núñez, ikain orain Madrazo, kikelarekin jokatu du. Sakonean pasea beho biderentzat, zarra orain defentsa lanetan. Son horrek erasoan ibiltza zain defentzan ere aritzen badaki oso ongi Oier Zarraga. Álvaro Núñez. Txaske Álvaro Núñez. Estu argi ikusi atzela jokatzea erabaki du García Dalbeniz. Oier Luengo. Itainak Pradosekin jokatu du. Joan Sergio Llamas, eskerre galean, García Dalbeniz, beste nire Prados. Oso ongi hartutu du barrutik orain, Zarraga. Paredesekin jokatu Zarrak, lerroak apurtzen orain, atzelaria eskuine galetik, Álvaro Núñez, aurrean Madrazo dauka. Tikitaka nahitzuen orain, Núñezek, Williamsekin, atzera jokatu du Paredesek. Pradosek bideratuko du beste eraso saiakera bat. Horak apurtzen orain Peñat Prados. Pasea sakonean Álvaro Núñez entzat. Sondiko Zarraren kontrola ona. Erdirak eta Núñezek Artolaren kontrola jaurtik eta da Juan Artola kijeraren gorputzean jodu. Balo jorrek falta adirazi dioten orain Álvaro Núñezi. Oso ongi landu du jokaldia orain honetan. Joseba Etxeberriaren taldeak bakar bakarrik ikusi du Pradosek Álvaro Núñez. Kontrola ongi Sondiko Zarrak. Ala ere Artolaren saiakerak Mikelaren oina aurkitu du. Ongi orain Joseba Etxeberriaren taldea, oso ongi baita ere Aitor Zulaikaren Real Union defentsa lanetan. Taldekideak bildu ditunean Irazustak uste jokatuko du. Irazustak eskerre galean Madrazoren bila inartu dio Pradosek, luze jokatu duen Álvaro Núñezek, buruz Andoni Taskon. Andoni kaborekin jokatu du, estu asmatu orain honetan. Juan Artola, txeki zenarrek urrundu du arriskua. Hartu orain Luengo. Maten du partidaren kontrola nahi duela orain Joseba Etxeberriaren taldeak. Ezkerretik hasiko dute orain jokaldia Zurigorriek, Leoikumek. Zarraga, sakonean pasea García Álvarez entzat, ez egiten duen Imanolek, kale egin du, kontrolean. Baloia berreskuratu du orain, Elizondok. Keinu egin du Elozen, Elizondok parkatu. Tikitak orain Zurigorriak, zelaierdean Beobidek berreskuratu du baloia. Jorge Galan, baloia eskerraldera Madrazo entzat, ez egiten duen orain goan Jon Madrazo, gaurrean bi jokalari ditu Madrazok. Barruan zegin du Jon Madrazo, kare hartzean da jaurtik eta... Zerura joan zaio jaurtik eta hori Jon Madrazori. Atzean utzi ditu Bilbao Athleticeko jokalari bi. Hortxe duzue errepikapena txorkatiaren
Giroa bikaina izan da jaurtik eta ari hartzetik. Zuzenean setura jantzaio Jon Madrazori. Bien bitartean jokoak jarraitzen zuen Lezaman. Elizondok txartel horia ikusi berri duenean. Baina Artolak bilatu nahi zuen. Kontra jaso saiak erabat, atzetik etorrita Elizondok faltargea egin dio. Artolari txartela ikusi du Euskarriak. Dagoeneko baloia joko Lezaman. Beñat Prados. Zuen Garzial behintzeek. Laborekin jokatu du Pradosek. Horren kapeleta daukak. Kalekin du. Kabok pasean. Berandu iritsi da. Falta egin dio Beho Bideri. Barakaldoren aurkako partidan, sekulako partida jokatu zuen Jon Kabok, aurkoan momentu arte behintzat ez du bere tokia aurkitu berdegunean. Justan, Van Perezekin jokatu du. Zer jokatu nahi zuen atzelariak, Gaskone presioa hona izan da. Alboko saki izango du alde Real Unionek. Esan elosegi jarriko du baloia jokoan. Esan elosegi, zoi jokatuko du. Peletek, dudar jokatu nahi zuen, baloia berreskuratu du García de Albenizek. Ikitaka nahi zuen Artolarekin, alare, epaile Herriosarrak falta adierazi du. Kampitzaile lanetara, García de Albeniz alare motzean jokatzea erabaki du. Aierdian baloiarekin Beñat Prados. Oso ongi lerroak apurtzen Beñat Prados. Pasean ez duen eskraderantz, ongi kapelete. Defentsa lanetan, alare gutxi daundio baloiak Aitor Zulaikaren taldeari. Eskuinetik eraso norain Bilbao Athletic. Álvaro Núñez. Nico Williams. Benukituan Núñezekin jokatu du Williamsek. Ongi loratu du baloia eskerrez Álvaro Núñezek eta askoren kontrola ez da hona izan. Aurkari singuraturik Andoni Taskon are hartzean Juan Artola. Ez dago faltarik bertan, Real Unionek bideratuko du orain. Erasoko jokaldi bat, Kijera gainetik kendu nahi zuen baloia, oso ongi defentsalanetan orain. Williams erdirak eta Nico Williamsek estalduko. Kabo, alare, baloia, kanpora, irtena zela. Adirazi zuen, adirazia zuen, marrasainak. Estaldu baloia horretara Nico Williams. Ongi orain Bilbao Athletic. Iarroko baloiaren bila Zarraga aldaratze Lucia Beho Biderentzat. Buru songi jokatu Sergio Llamasekin Beho Bidek. Eskuinaldean kapelete. Baloia ongi loratu Madrazoren bila aria barruan. Jon Madrazo jokoskanpoko posiziotik zego etorren. Jon Madrazo aldaketak izango direnean Lezaman. Aurlaria aldatuko du Joseba Etxeberriak eta askonek gutxiko du berdegunea. Bake zelairatuko da. Ematen du Nico Serrano ere. Soropilera. Irtengo dela Jon Kabo gutziko duio bere tokia. Alas eda Jan Andreok, Nico Serrano eta Iñigo Bake. Berdegunera Andoni Taskon eta Jon Kabo aukira. Hemen izan dugu Jon Kabo gaurkoan ez duela betoki aurkitu partidan. Andoni Taskonek betiko bezala ezan beharra dago, beti egiten duela lan ugari gaurkoan ere. Oso jan, oso langile Andoni Taskon, alare aurrean aukera argirik gabe. Paredes berandu iritsi da Aitor Paredes. Eta txartel horia ikusiko du Bilbao Athleticeko atzelaria. Faltarria egin dio Jorge Galani. Paiak. Arrega ikusi du txartel horia erakutsi dio atzelariari. Aldaketak egingo dituen orain Real Union da. Erdegunea utziko du Sergio Llamasek. Zelairatzen den Sergio Llamas eta Elizondo
kanpora Rivero izango da zelairatuko den jokarietako bat, bestea Borja Bigera. Guztiok esaguna dugu, Borja Bigera Atletiken lehen taldean aritutako aurrelari fina. Gaurkoan, oraingo denboraldian, Real Unionen Dabil Borja Bigera gaurkoan 20 minutu izango ditu. Rivero ere Sela erdian arituko da Elizondo moren ordez. Zerak atzera jokatu Iban Perezekin. Zer kontrola Iban Perez bake du presioa. Luzoi erain, gesan Elosegi, kontuz erain. Baloi horren bila Jorge Galan baitikoa, bantaia guztia dauka. Oier luengo, tenio gindu luengo. Pradosekin jokatu du, horri utzi duatzean Beñat Pradosek, Borja Bigera. Zerentzua jarri dio bikain orain Beñat Pradosek jokalde horri. Kontrolean onki Álvaro Muñez. Madrazo dijoa presioan. Batzean utzi du Madrazo erdirak eta Muñezek, esto esmatu erdirak eta kontu zerain kale egin baitu Kijerak. Kontrolean ikisena repartatu. Atzelariak, baloia zuzen zuzenean. Kanpora bidali du, zarra jarri du dagoeneko baloia jokoan. Gaizki atera duela, adierazi dio, epaileak Oier Zarragari. Baloia betza, Real Unionen aldeko izango da. Eta jarriko du baloia lan jokoan. Luze jokatu Jorge Galanekin. Kontrola luze Jorge Galanek, baloia kanpora joan zaio. Erbuko sake orain, Bilbao Atletiken alde. Luzek Zarragarekin jokatu du, kontrolean arazoak orain. Álvaro Muñezek. Falta egin diote. Álvaro Muñezek, Álvaro Muñezik barkatu. Zerikatu du Julen Agirrezabalak. Luz besan Elosegi, kapeleteren kontrola ona. Kapeletek atzera egiten ari da. Irazustarekin jokatu du. Atezainak luze jokatuko du. Beho bide. Estos batu alare oso aiztenan kapelete. Ekin jarraituko dute Gipuzkoarrek. Luze orain buruz oso ongi. Iren duengo baloia berreskoa du dute Zurigorriek. Atzetik landuko dute erasoko jokaldia. Aitor Paredes. Horregarekin jokatu du. Txostarrak. Eusken aldera Nunez entzat, Nico Williams. Pasea atzera Nico Williamsek. Álvaro Nunez. Iar Luengo. Iat Prados. Ea loratu orain ezker alderantz, Beñat Pradosek kontrola ongi García Dalbenizek. Atzera jokatu du sakonean pasea Nico Serrano. García Dalbeniz entzat. Musegia izan da. Niko Serranoren pase alegina, ateko sake izango du Real Unionek. Zuztak jarriko du baloia jokoan. Etzean, aldeki depare bat ditu, txiruetan Joseba Etxegerria zenutenean. Arduratutik, Elgoibartarrak aurkoan. Oso partida serioa jokatzen, ari baita Real Union Bilbao Atletiken aurrean. Zurigorriek ez dute Leuren erritmoa aurkitzen, puntuz arazoekin ari dira. García Dalbeniz. Serranoekin jokatu barruantzekin du Niko Serrano, jokaren kimena guztiz aldatu Niko Serrano. Buruz, Radosekin jokatu du Álvaro Núñezek. Osek ez du harrikusi atzera jokatu du, Aredesekin. Paredesek pasea eskuinalderantz, kontrolean ongi orain Álvaro Núñez, bikain beste behinene, Madrazo. Defentsa lanetan, falta atera dio Álvaro Núñezi. Benean oso langi egaurkoan Jon Madrazo. Inolako presarik gabe orain Aitor Zulaikaren taldea. Ordulariari segundutxoak marruskatzen ari dira Real Unioneko jokalariak. Baloia gora, baina hartu orain Pradosek behobideri. Falta adierazi dio Martínez García jaunak.
sartu dituzke beho bide. Hortxe duzue, esoa erabidu behat prosek, jokalditik oso gertu zegoen, epaile Herriosarra. Zongi kontrolean orain Beñat Prados eskerretik, erasoan García Albeniz. Nico Serrano, jokalari asko aria barruan, erdirak eta Nico Serrano, bigarren zutonean, irazusta oso adi. Oso, oso adi. Irazusta, atletik trantzizioan oso askar dutena baitzen, jokalari asko bilatuak zituen Real Unionen aria barruan. Testu aukerarik eban. Irazusta atezainak. Asioan ongi orain. Bake kartola. Pasea atzerantz. Real Unioneko jokalariak ikusen harrek bideratuko duera soa. Arroak apurtu nahian atzerari veteranoa. Ikera, lehen ukituan Madrazorekin jokatu. Bikain beste bain ere, Jon Madrazo, beho bide. Jokalaren ikimena guzti zaldatu nahi du. Beho bidek, pasean akatz. Adizegoen García Dalbeniz. Arasoekin, arasoekin orain, Beñat Prados, bigerak berreskuratu du baloia. Zerbiten duen horpoz jokatu beho biderekin. Esan Elosegi. Kapelete, zerbiten duen Kapelete, erdirak eta eskerrez. Balori pasatzen dut dio Paredesek, ongi horreztu baloi hori. Álvaro Núñezek, ematen du beho bidek, txartel horia ikusiko duela. Aurretia, Soier Zarragari. Eginiko falta. Adirazten dura epaileak. Txartel horia ikusiko du. Beraz, beho bide Euskarriak. Hamabos minutu geratzen zaizkigunean partidako bukerara iristeko momentura arte golik gabe Lezaman. Prados. Bakarrik Álvaro Núñez presioa beste behin ere Madrazo sakonean pasea Williamsentzat erdirak eta saiakera Williamsek kornerra izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Hortitzaile lanetara betikoak Oier Zarraga eta Imanol García Dalbeniz. Ea nola moldatzen diren jokaldi honetan zurigorriak erazuan. Eskerrez jaurtik eta García Dalbeniz. Zuzenean jaurti du, baloia lehen zutoinera, errematera ez da heldu, bake bigarren zutoinean hartola ere ez da heldu. Baloia ondoko marratik galdu eginda, aukera izan du Joseba Etxeberriaren taldeak. Hortxe duzu errepikapena, gutxi bati baina ez da heldu bake bigarren zutoinean hartola sartzen zen, ez da heldu Juan Artola. Presioan orain, zurigorriak, luze jokatu irakustak, oso ongi Kapelete, alare adrizegoen Beñat Prados, baloia berreskuatu du Real Unionek, bigera, ala moduz, baloia eskuinaldera aldatzeko nahian Borja bigera ez du asmatu. Etik endudu baloia Aitor Paredesek. Esan Elosegi. Eskerrez, jokaren ekimen aldatu nahian Madrazoren bila kontuz arrisko egon baietek orain. Madrazo aria barruan, keino egin du Madrazok. Jokaldia eten du baloia loratu nahi zuen. Ez du asmatu kontuz alare erasoan jarraituko baitu Real Unione. Madrazo. Sekulako partida egiten nahi da Jon Madrazo, hala ere argitasuna falta du. Azken metroetan kornerra izango duenean alde Real Unionek. Parkatzen ari da Aitor Zulaikaren taldea. Eta Bilbao Athleticen aurrean ezin daiteke askorik parkatu. Irudietan Jon Madrazo gaurko partidako protagonistetako bat, sekulako partida jokatzen ari da. Kapelete, jaurtiketara. Azkenean eskuinez egin dute erdirak eta penalti punturan errematea bigerak. Mantxo, Agirre Zabalaren eskuetara eta kontuzate zeinak askarra atera nahi baitu. Aloia Niko Zergaranoren bilak, ikerak urrundu nahi zuen buruz. Igarren aldian urrundu du, erasoan arri harraituko du.
Real Unionek. Kontrola oso ongi Iban Perezek, lasaitasuna jarriko dio orain ekisen arre. Mira justa. Zuratu bat esainak igeraren bila. Baina hartu dio Aitor Paredesek. Zuten ere falta adirazi dute atzelariari. Aldaketak egon girenen orain. Zuri gorrien aldean. García Alberizek utziko du berdegunea, bere tokia Kortazarrek hartuko du. Artola ere aurkira doa. Bere tokian Diarra zelairatuko da. Iamuntzen Elgoibartarra Joseba Etxeberria. Iruretan zelairatu berria den Yusuf Diarra. Ribero baloiarekin. Eskraldean kijrarekin jokatu honek. Madrazo bilatu nahi zuen. Osongi babestu baloia Álvaro Núñezek. Boko sakea izango du eskerrean Real Unionek. Izerak jarriko du baloia jokoan. Laro gehieta amargarrera heltzeko amarren minutu eskaz geratzen zaizkigunean jaun Andreok. Area barruan sartuko du baloi hori Gorka Kijerak. Uste jokatu du veteranoa Madrazoren bila arriskoa urrundu du Beñat Pradosek. Atzetik etorrita falta egin dio ekisen arrek Iñigo Bakeri. Hierluengo Kortazarrekin jokatu du. Kortazar eta Niko Serrano eskerre gal guztia aldatu du Joseba Etxeberriak. Ierzarraga Zerosen laguntza dalka, berarekin jokatu du Zarraga. Jazten egiten duen Beñat Pradosek. Ino egin du Beñat Pradosek, barrurantz egin du Kortazarrekin jokatu du Niko Serrano. Aurrean Esan Elosegi zeukan, baloia galdu du Niko Serrano. Esan Elosegi basea sakonean bigararen zat, horpo zukitu du bigerak. Zamako zerura bidari du Oierluengo, gurur baloiaren bila Iñigo Bake. Bialditan eraman du, baloia loratu egin du Iñigo Bake. Alamuz Kijera gaien duzaio Niko Guliansi, baloia babestu nahian. Jorge Galan, falta egin dio Beñat Pradosek zela jardian. Real Unioneko kapitainari, beteranoari, hortxe duzu errepikapena. Oso bi babestu du baloi hori Jorge Galanek. Altarria egin dio Beñat Pradosek. Esan Elosegi. Ezkerre zer dirak eta Esan Elosegi Kalamodu zurrundu du arriskua Paredesek. Mantxok bildungo zaio baloi hori Indena Girrezabalari. Beñat Prados baloiarekin. Ierzarraga. Baina gidatzen, eskonaldean minio dauka, gare Pradosekin jokatzea erabaki du. Pradosek orain bai, Álvaro Núñezekin jokatu du, barrurantz egin du Sotiko Zarrak, atzera pasea Paredesen zat. Jaldura gehiago eman behar dio, baloi, baloiari Joseba Etxeberriaren taldeak. Kortazar. Horrean gesan dauka, atzera jokatu du Niko Serranorekin. Eskuine zerdirak eta bigarren zut oinera Núñezen bila, Madrazo beste oinere defentsa lanetan. Alboko satean, baloia, beste nahian, Beñat Prados, bigera presioan. Zirkulazioari abidaruan gehiago, eman beharko dio Joseba Etxeberriaren taldeak. Real Unionen defentsak zirrikiturik aurkitu nahi badu. Paredes. Baren ekimen orain eskerraldera. Irauli du Aitor Paredesek. Kontrola ongi Niko Serranok. Kortaza. Zena luengo presioan Jorge Galan eta Bigera. Iskua hartu zelain Aitor Paredes. Lerroak apurtzen atzelariak. Kortazarrekin jokatu du. Nik estu argi ikusia. Lare barruan zegin du Kortazarreko. Iskua hartu du baita. Pasea sakonean Yusuf Diarraren zat, oso adi orain Iban Pere. Bere burua lurrera bota du atzelariak, alboko sake izango du Bilbao Athleticek. Aldaketa orain Real Unionek egin duenean.
Amabi zenbakerekin Rivera. Irtengo da berde gurera. Jorge Gala kapitainak utziko dio bere tokia. Inolako presanik gabe Jorge Gala aulkian. Bizkaraka, bizkaraka, ordulariari segundutuak marruskatzen Real Unedeko jokalariak. Rivera irtengo denean behar duenak, aurkoan 6 minutu gai luzapen izango ditu erdilariak. Hortazarrek jarriko duenean alboko sakia jokoan. Aria barrura baloiak Hortazarrek buruz ukitu nahi zuen baloia bakek. Rivera Prado sigaien duzaino kontuz orain, Nico Williams sartu bai da. Aria barruan golekin du Nico Williamsek, galare jokaldi hori balio gabestatua zegoen. Jokos kanpoko posiziotik zetorren Nico Williams. Hortxe ditu ebarreka Williams anaietan txikiena. Golekin du, galare jokos kanpoko posizioan zetorren Nico Williams. Segundu arriskoa Álvaro Núñezek, Madranzo gehitxi du baloi hori. Paseatzera kijera entzak, kijera gezu asmatu bat, zer dutzen zuen Nico Williamsen kijera. Zerbukatu du Álvaro Núñezek. Bengo, Hortazarrekin jokatu du Bengo. Nico Serrano. Pasea sornotzarra bentzat. Paredes. Denaitzuek, Álvaro Núñezek, Paredesek, Bengorekin jokatu du bestenek, Hortazar. Hortazarrek, sorkantzagorekin jokatu beste bengere. Atzeko lerroan jokatzen Joseba Etxeberriaren taldea. Hortazar. Hortik jokatu du biharrarekin. Zuen biharrak baloia berreskulatu du Orain Perezek, erasoan doa atzelaria. Baloia Riberaren zat. Baldia eten du Fran Riberak. Eskaldera jokatu du papeletrekin. Defe txalanetan orain zarra, baloi hori ez da irten. Askeria bai, kornerra izango du alde orain Real Unionek. Jokalari zuri gorri guzti guztiak. Defe txalanetara. Zeigarren minutuan gaude Jon Andreok. Oso garrantzitsuak dira jokaldi hauek. Jaurtik eta penalti punturan zarriskua urruntzeko nahian zurigorriak. Asea Nico Williamsentzat kontrasoa nahi dute zurigorriek. Ere burua lurrera botata kontraso hori ekidin du Jon Madrazok eta horrez gain baloia betza iruindarren aldeko izango da. Bestrei, ez dago dut, sekulako partida jokatzen ari da Jon Madrazo. Zena motzean jokatu deoli erekin orain bai, luze. Pasea, atezainan entzat, Uler Luengok, taldeki da kokatu ditu. Atezainan Paredesekin jokatu du, Luengok gidatuko du, erasoa. Hortazar. Nico Serrano. Ikusi altzera jokatu du Hortazarrekin. Ikimena eskinaldera aldatu nahi du Hortazarrek. Ondioraen Gorka Kijera. Otzean Beobiderekin jokatu du Madrazo. Aurre hartu dio alare Beñat Pradosek. Goetardia nahi zuen orain Zarrak. Ontuz kale egin baitu pasean Aitor Paredesek. Koentrasoan irten nahi du orain Real Unionek. Asia sakonean Bigeraren zat. Urrutitik saiatu da Bigera. Ere saiak erakampora joan da. Baloia loratu nahi zuen Borja Biguerak. Langa gainetik joan da bere alegina. Hortxe duzue errepikapena. Urruti zegoen ustu birrita pentsatu baloia loratu egin du. Bere saiakera langa gainetik joan da. Piskanaka, piskanaka. Laro eta margarrera heltzen. Lezamatik, momentuz golik gabe. Zailokatu irakusta, kontrola oso ongi Riberak. Hale hartzean barbatekoa. Zein egin du,
orain defentsaren eta Alvaro Muñez Zarragak kontrasoa gidatu nahi zuenean falta egin dio Riberak. Jokoa guztiz eten du zelairatu berriak. Gutxi geratzen zaizkio Atletiki garaipena eskuratzeko. Iat Prados. Atletiki handuko du jokaldia hori arruengo. Lengo eta Paredes tikitaka, Muñezekin jokatu du, barruan zegin du sondiko estarrak. Asia Sakonean Williamsentzat, oso adizegoen. Beste oinere, Gorka Kijera, oso partida serioa jokatzen ari da. Eskerregaleko atzelaria, Kapeleteren kontrola ona, aurrean Kortazar dauka gazte egiten duen Kapeletek. Kortazar soratu nahian, bigelaria barruan, ala modu serdirak eta Julen Agirrezabalaren eskuetara. Zain arriskoa hartzen ari baita Niko Serrano. Asia Bakerentzat, oso adi Iban Perez. Esan Elosegi. Peletrekin jokatu du, tikitakan ari da orain Real Union. Arogeita amabigarren minutur arte joango garenean Jon Andreok. Ekisenar, baloia luz eskuina balderantz, abantaia guzti da doka. Kortazarrek, baloiari irtetzen utziko dio Kortazarrek, alboko soak izango du alde. Bilbao Atletikek, Lehen Agirrezabala, presioa Borja Bigera. Nizekin jokatu Agirrezabalak, Zarraga, eskuinegalean. Baloia sakonean, Niko Guriasen bila. Ekin arrez deukan abantaia guztia, bikain baliatu du. Niko Guriasen baino nahiko zere altuagoa dela. Arrazo katzera Riberoren zat. Pero, lasaitasuna eskatzen. Jon Madrazo. Buen ekimena eskuinaldera aldatu Jon Madrazo. Iban Perez, Kapelete, laberrantz egin du Kapeletek, jokoaren ekimen orain, esker alderan, zinkraren kontrola ona, esker al Madrazo dauka, erasoan doa Gorka Kijera. Gorka Kijera, garia barruan sartua jaurtik eta saiakera. Gorka Kijera, alboko sake izango du Aitor Zulaikaren taldeak, larogeita amabigarrenera, irtzeko minutu eskaz geratzen zaigunean. Madrazo eskerregalean, pasea sakonean Kijera entzat, garia barruan Kijera, pasea atzera. Arriskua urrundu du Aitor Paredesek, adaratzen du zehar Riberoren zat. Pasea ekizien arren zat, azken minutuetan gaientzen ari da Real Union. Ribero, pasea sakonean Borja Bigeraren zat, aurrean Paredes dauka, segiten duen Borja Bigerak aria barruan. Horpoz jokatu du. Erdirak eta Madrazok eskerrez, arriskua urrundu du. Pradosek eta sekulako gelditua egin du Agirrezabalak, aukera argia izan du Kapeletek. Aria barruan jaurtik eta egin du hortxe duzue. Errepikapena eskerrez erdirak eta Madrazok ez du baloi hori urruntzen asmatu. Beinat Pradosek boleaz egin du Kapeletek saiakera. Julen Agirrezabalak ekidin du gola. Sekulako partida jokatzen ari da. Atezain donor, atezain Gipuzkoar. Niko Guliams erasoan, oso seguru beste, baina Gorka Kijera. Epaiak txistua jo berri duenean. Puntuen banaketa Lezaman utxean bukatu da Bilbao Athleticen eta Real Unionen arteko partida. Gipuzkoarrek aukera argiak izan dituzte Julen Agirrezabalak. Ekidin ditu bolak, partida oso polita ikusi dugu. Jaun Andreok guk dagoeneko ez daukagu gehiago dako denborarik osatu igandeaz